Hizkuntza politika zehen arabera, azken aldi hauetan dena maldan bera. Eraman politika onera txajera, hau da azken aldian hartudun tankera. Pausu bat aujerata, beste biatzera. Euskara, jalgiari plazara. Bernat Etxeparek hitz horiek izkiriatu zituenean, bere hizkuntzan, gure hizkuntzan, lurralde honetako berezko hizkuntzan, inprimatutako lehen liburua osatzeaz gain, etorkizun dei bat egin zuen euskararentzat, euskal hiztunentzat. Berdintasun leku baten aldarria. Gaur, 280 urte geroago, Gibelean dugun Baionako Euskal Museoan dago Etxepareren liburua. Berezkoa beharko lukeen lekuan, edo behintzat egiaz berezko duen garazitik hurbil. Baina zoritxarrez, 2 hilabeterako, baina ez da izango lingua baskonum primitae Euskal Herrian. Frantziako liburutegi nazionalak hartua baitu jabetzan, eta haren baimenari esker da denbora tarte batez bere lurraldean, gure lurraldean. Horiaikola, euskararentzat eta Euskal Herriarentzat garrantzi handia duen liburu hori Euskal Herriaren esku ezarria izan dadila eta Euskal Herrian egon dadila eskatzen dugu. Gaur, Bernat Etxeparek euskararentzako etorkizun dei ura egin eta 280 urtera euskaraz ari gara hemen. Bizirik ekarri dugu euskara gaurdaino, baina oraindik urrunda berdintasuna. Hain zuzen ere, liburuarekin gertatzen ari denak ederki azaltzen du zein den 2025 honetan euskarak eta euskal hiztun komunitateak Lapurdi, Baxenabarre eta Zuberoan bizi duen egoera. Frantziako estatuak baimendu egiten ditu euskararen aldeko politika eta baliabide murritz batzuk. Baina oso urrun daude euskarari etorkizuna bermatzeko indarrean jarri behar diren politika publiko eta baliabideak. Liburu hori unatortzeko borrokango urtez urte. Orain ementa beste guziek berrizkendu nahi digute. Liburu hori hemengoa bada, hemen egon beharko luke. Euskal Herriko literatura ere kontrolatzen dute. Euskara larrialdi linguistikoan da. Ez dezagun ahantz, Lapurdi, Baxenabarre eta Siberuan azken urteetan euskal hiztun kopuru absolutua mantendu bada ere, proportzioan behititzen segitzen duela. 2021 populakuntzaren 20% bat bakarrik zen euskalduna, eta euskararen erakunde publikoak egin prospekzioen arabera, 2050ean tasa hori 16% apaltzeko arriskua bada. Soziolinguistikan adituek diote lurralde bateko populakuntzaren 30%ek behar duela hizkuntza baten ezagutza haren etorkizuna segurtatzeko. Hori da xedea. 2050ean euskal hiztunen proportzioa gutxienez 30%ekoa izatea Lapurdi, Baxenabarre eta Siberuan. Eta horretarako euskararen aldeko marko berri bat, politika zehatzak eta baliabideak behar dira. Azken finean, euskarak ofizialtasuna behar du. Horixe da duela 280 urte Etxeparek desiratzen zuen berdintasunerako gutxieneko zorua. Eta bitartean, lastertasunez, arkitektura juridiko berri bat behar du, Frantziako Konstituzioaren 2. artikuluaren aldaketatik hasten dena, artikulu hori baita etengabe aintzinean ematen dena urratsak oztopatzeko. Lege baliabideez gain, hizkuntza politika eraginkor batek diru baliabideak ere behar ditu, eta Ipar Euskal Herrian inbertitzen dena ez da batere nahikoa, euskararen erakunde publikoaren egoerak argi erakusten diguna. Hau da, diru baliabideak lastertasunez emendatzea ere ezinbestekoa da euskarari etorkizuna bermatuko badiogu. Hezkuntzaren, helduen euskalduntze alfabetatzearen,
aisialdiaren euskarazko hedabideen edota gizarte aktibazioaren bidez. Eta badira berehala segituan indarrean jar daitezkeen euskararen aldeko neurriak, hala nola gibelean dugun Euskal Museo honetako eduki eta paisaia linguistikoan euskara lehenestea. Euskara etorkizunera ekartzeko nahiak gidatu zuen Bernat Etxepare 1555. 2025 honetan euskararen etorkizuna jokoan ikusten dugu, Ipar Euskal Herrian bezala Hego Euskal Herrian ere, baina Etxepareren bulkada berak gidatzen gaitu, euskaltzaletasunak. Abenduaren 27an, Euskal Herriko euskaltzale guztiok Bilbon elkartzeko deia egiten dugu, euskararen pizkunde berri baten aldeko indarra erakusteko. Ekitaldia arratsaldeko 5 izango da Bilbao Arenan eta sarrerak pizkundea.eus webgunean eskuratu behar dira. Euskaltzaleon garaia da, orduan bezala orain eta gero. Euskara plazara, dantzara, mundura. Liburuaren bidearekin ez gira hariko harin. Etxepareren defendatzeko dena behar dugu egin. Egun protestan hasi girata segituko dugu berdin. Hizkuntza honen lehen aldia orain abilaka dadin.